ateak ireki zituenetik, dagoeneko nik uste jende dexente pasa dela, sartu dela, oraindik ere jende asko sartuko da, eta Donostiako zinemaldian bereziki, ba, arreta piztu du, zeren zabaltegi saila bertan proiektatu da, zinemareto berri horretan. Tabakalera azari gara, Donostiako kultur garaikidearen zentro berri, eraberritu horretaz, eta aipatu dizudan bezala, gaurkoan gurekin nahi dugu izan, Ane Rodríguez, Tabakalerako zuzendaria. Kaixo, ongi etorri? Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso da. Zer moduz Tabakalerako aste luze hori? Resaka antzeko badara magula gainean, ez? Irekieratik bi aste besterik ez dira pasa, eta festa bat bestearekin lotu dugu, ez? Eta, bueno, garrantzizko da zan guretzako zinemaldi aurretik irekizea, ze bagenekien egin genezaken ekarpen hori gure zinema aretoa, martxan jarriaz, eta behintzat guretzako, bueno, kriston privilegioa da horrela hastea, ez? Zine emanaldi bereziekin, zabaltegi bertan, eta, bueno, estreno mundiala zentzurretan. Dagoeneko, Zurrulako Butakasa joan Tabakalera erakutsi dugu, bertan izan Zirelako Irutsuloko hitzako lankideak, baina epatu duzu, zinema areto berri bat, eta... gustatzen ari dela edo jendea pozik dagoela, asintoak oso komodak dira. Hori oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, gaur egun, pantaia majoa da ere bai, eta azken finean egunean etxean zinema ikusi badezakegu, ba, beste esperientzia bultzatuko duen, bueno, komoditate batzuk eskaintzen badituzu, are hobeago, ez? Egia da, egunean pixkat oraindik pintura usaia ere badagoela, orduan, bueno, erabilpenarekin joango da, eta, bueno, gauzak ajustatzen, baina orokorrean ikusten dut positibo. Zinemaldiarekin aipatu dugu bat egin duela Tabakalerak, zabaltegi saila bertan proiektatu delako, baina nauski, jendea galdetuko du, ez? Zinemareto berri bat. Aste azkenetik igandera programatuko dugu, aste azkenetan Nosferatu zikloa etorriko da Tabakalerara, eta guretzako beste ore bat da, ze badakigu daukan ibilbidea jakinda eta bar, ba, bueno, filmategiaren eskutik eta Donostia kulturaren eskutik, ba, bertan egongo da aste azkenero, eta Tabakaleraren programa propioari dagokionez, datorren ostegunean, urriak bat, hasiko gara foko berezi batekin, ze pixka bat gure nun mugatuko edo nundikan abiatuko ditugun gure programak, alde batetik izango dira zinemagile garaikideak, egunean aktibo daudenak, baino agian ez dutenak karrera oso bezala urriak bat bere presentziarekin. Eta, bueno, orduan abiatuko dugu, ez? Gero ere bai egongo da beste ziklo bat, dagola gehiago bideratua zine kontemporaneo, zine garaikidera agian festivaletatik pasatzen dena eta gero zirkuito komertzialeta juten ez dena, joan den urtean jada bagenuen zirkuito izeneko bueno, proiektzio saio bat antzoki zaharrean, eta horren esan dezagun espansio bat dela, ez? Areagotze bat. Bestalde gaztei begira bai ziklo berezi bat jarriko dugu lan martxan ere bai, igandero seitan izango dena. Eta gero, bueno, saio berezi nahiko izango ditugu orain urrian, eta, bueno, Erik Bodeler zinemagilea etorriko da urriak 9, 10 izango dugu Narimane Mari bere filma aurkezten, eta musika zuzenean zombi-zombi taldearekin, orduan, bueno, bai saiatuko garela, hainbat lanlerro edo saio martxan jartzeaz gain, ba, bueno, beti ere esperientzia hori hobetzen bai zinemagileak gonbidatuz, edo esan bezala ba, musika zuzenean eskainez. Esan denean Tabakalera Kultur Zentro garaikidea dela, bistakoa da izango dela. Gainera, zuk azpimarratu duzu, eta nik uste komeni dela, ez? Donostian orain arte betienek aukera izan dugu, kenduta ba, zineforum txiki batzuk, edo eta beste areto jakin batean eskaini diren bestelako filmak, orokorrean zinema komertziala mugitzen da Donostian, eta badira film asko, ba, kaso, ba, jendeak ba, interneten bilatu behar dituenak, edo beste modu batean eskuratu, erosi, eta orain, Tabakalera ere izango da aukera, bestelako zinema hori, edo benetan zinema bezala ezagutzen dena, ikusteko. Eskaintza hori emateak ere, aberastuko du, nolabait zinema gustuko duena, eta orokorren ere Donostia hiria, ez? Bai, ala pentsatzen dugu eta usten dugu guk egin dezakegun ekarpena hortik dijoala. Azken finean, zinemaldia, bueno, bada une oso garrantzitsua hirian, jendeak, bueno,
kolak eta kolak egiten ditu sarrerak erosteko zinemena sartzeko, eta badakigu fenomeno bat dela. Eta bueno, bukatu egiten da, baino? Bukatu egiten da, baino, saiatuko gera urtean zehar, ez, eskaintza hori pixka bat zabaltzen eta jarraipen hori pixka bat ematen. Gero apartere ez dut aipatu, baino filmategiak dakizuen bezala ere bai aretoan programatuko du, eta azaroan hasiko da pixka ba, zinema klasikoagoa edo euskal zinemara begira, azken finean euskal filmategi modura helburu horiek dauzka, ez? Zinemaren difusio hori eta euskal zinemaren erakuske. Aipatu duzu Andres Ditela, argentinarra, eta okeraz banago, Krzysztof Kieślowskirekin ere, zerbait egiteko aukera da izango duzu. Bai, Nosferaturen aurtengo zikloa, hori da, bai, ala da. Urriak 7an hasiko da zikloa, eta aste azkenero izango da, ba, maiatza bitartean. Aipatu duzu horrentzako programazioa izango dela igandetan, seietan, hori nik uste dut askorentzako deigarri izango dela. Zer nolako filmak eskainiko dituzue? Bai, igandetan seietan da gaztei begi. Zinemadian lan egitea zeren, urte osoko lana da, edo urte ba, pasata ere, lan asko da, denbora asko da, dedikazio maila altu xamarra. Esperientzia hori nola deskribatuko zenuke? Ba, neri zinemaldian lan egiteak asko, bueno, asko gustatu zitzaidan, gustatu zait. Zera, azkenean arlo desberdinetan, ez nahi sekula egon urte osoko arlo horretan, bai uda osoak hortara dedikatzen. Eta egia esaten nahi badezu azken finean, ekitaldi jakin edo zinemaldi jakin egun batzuetarako lanean ari zarenean, ba, urte osoko lan bat 10 egunetan martxan jartzea, ba, bueno, polita da alde batetik, intentsitate handikoa eta oso barrutik bizi dezuna, ez? Asko disfrutatu nuen egia da zinemaldiaz, baina gero filmak ez genituen ikusten, ez? Eta orain bestaldean nagonean, aurten leheno komentatzen nuen bi pelikula bestek ez ditu dala ikusi, baina egia da bestaldean egoteak, bueno, beste aukera ematen dizula, ez? Baina egia da zinemaldia oso desberdin bizitzen dela, eta ez nuke jakingo esaten zein den politagoa, atzetik dagoena edo aurretik. Baina faltan duzu barrotikan ikustea, legi orain kanpoan zaude eta kanpoetikan bizi duzu zinemaldia, aldezun neurrian eta tabakalera erakusten duzu neurrian, baina badukazu barro hori, ba, nahiko nuke egon pixkat, behintzat ikusi, atzean dagoen une honetan eta nola mugitzen ari diren. Ja, gauza da, nik orain bertan daukagula atzetik horren beste gauza tabakalena, ez diala buruak ematen horretan pentsatze. Epatu zu zinemaldian bi filme ikusi duzula, zeintzu dira? Evolution, sail ofizialean dagoena, eta gero Heart of Dog, Lori Andersonena. Bakoitza zer iruditu, zeren bat, sail ofizialean dago, eta Amamaren lehiakidea da. Ondo, bere aurreko filma Innocence izenekoa ikusitan eukan duela ja urte mordo bat, eta oso gustoko daukat zer nolako unibertso sortzen dituen, oso inkietude handikoa, misterioa, eta bar. Baina, bueno, badaude momentu pare bat obioegiak direla edo gehiegi estaltzen duela misterio, destapatzen duela misterio hori, eta, bueno, gustoko, eh? Eta Lori Andersonena, bueno, poesia hutsa. Irudiekin egindako poesia hutsa. Badauka bera, bueno, bera azkenean budista da, mistizismo hori, baino irudiak nola manejatzen dituen eta bertan egiten duen narrazioa bere ahotsarekin eta nola eramaten zaitun historia batetik bestera, bueno, oso, bueno, unkigarri alde batetik, ze oso pertsonala da filma hori ere beretzako, ezta? Orduan, bueno, komendagarria, bai. Urtzi urkizu gure lankidari asko gustatu zaio, beraz zerbait izango du, ez? Bai, badu. Badu, mamia. Bi filme bakarrik, eta zer bat utzi dituzu ikusi gabe? Pila bat, ze izan ditut urteak, egunean 5 filma ikusten dituela, beraz, bueno, bi ez da ezer ez. Legian, maratu izalea izan zara, eta bai. Batean bihurtu zara... Ba, denborak ematen duena. Bai. Badago filme bat bereziki zinemaldian eman dena eta zuk ikusi nahi zenuena? Ba, Jim Cohenen filma, atzo, eta gaur ere dagoena, baino ez dira denborarik emango ikusteko, eta bueno, nik uste sail ofizialetik pasatzen dian horiek azkenean errezagoak direla ikusteko, ez? Baina, bueno, bai, badaude mordo bat.
beti galdetzen diegu alako gonbidatu eta zure ere galdetu beharko dizut. Amama ikusteko aukera pentsatu ez duzula izan edo agian bai. Ez dut izan, baina urriak 16an uzten dut. Hori da. Kaleratzen dela. Zinematara iritsiko da eta bestelako egon dira, baina Euskal Ekoizpen horri ere helduko diozu, ezta? Aukera bai, baduzu. Bai, hixe. Eta Tabakaleran aipatu dugu hori izango duela. Bai. Tartea aipatu dugunez, bari, Euskadiko filmategiak aukera emango diolako. Bane, Rodríguez, eskerrik asko guren izateagatik, animo, bai. Nekea nabari zaizu, normala da, bueno, eskerrik asko. Baina nik uste dut lan politia egiten ari zareta eta horretan jarraitu behar duzuela. Osondo. Bazurekin bat